Arratsaldeon, zer moduz? Vamos a cambiar de estilo. Vamos a tocar un poco de rock and roll. ¿Os gusta? Kantatu gurekin mesedez, Euskal Rock and Rolling! Beñat Michelena, Arrantzako musikari gaztea, gero eta ezagunagoa da Nafarroako iparraldeko festetan. Akordeoia lagun, herriz herri ibiltzen da bazkalosteko eta afarietako giroa kolorea ematen. Publikoarekin konexio berezia sortuz. Bakarka ez ezik, Erramun Martikorena edo Puro Relajo bezalako taldeetan ere parte hartu du, beti ere jai giroan murgilduta. Gaur egun, Fernandorekin batera nahiko saio egiten ditu, urtean 15-20 inguru, baina baita bodetan ere aritzen dira sarri. Bere anaiarekin ere ibiltzen da, eta beste alde batetik, Angel Marizkurrenarekin batera kantu bazkarietan ari ohi da, giro herrikoia eta alaia sustatuz. Musika tradizionalaren eta festa herrikoien arteko zubia da Beñat, eta bere akordeoiarekin dantzara eramaten ditu auzo eta herri osoak. Izan dira eskualeri rock and rolling. Halen urentzin, ene maitia, enekin jintzite okukudeba. Halen urentzin, ene maitia, enekin jintzite okukudeba. Halen urentzin, ene maitia, enekin jintzite okukudeba. Goxoki, dantzan, rock and rollin'. Zuetani, dia goxoki, dantzan, rock and rollin'. Zuetani, dia goxoki, dantzan, rock and rollin'. Izan gira, eskualeri rock and rollin'. Izan gira, eskualeri rock and rollin'. Izan gira, eskualeri rock and rolling. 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 Uste dut, baztan Bortziri Malerreka alde hontan ezaguna zarela, ze uste dut herria honitzetan jotzen ibiltzen zarela akordeonakin, baina uste dut, hau ere ez delako bakarrik hor ikusten, eta hortik kanpo hor ikusten delako Iruña herria eta horrela, ezautzen ez zaituztarantzat, nor da Beñat? Hogeita 17 urteko aranztar bat, eta bai, zuk erranduzuna akordionakin ibiltzen naiz haunitz, hemen ingurun, eta bueno, bestak, inautik, bazkarik, afarik, alaitzen ibiltzen den persona bat. Akordeona eskutan, ibiltzen zara herriz herri ez, mino ez dakit nola sortu zen horrela ibiltzeko joera hori edo? Ibiltzen, gauza bat da ikastea eta bertzia ibiltzen hastia ez. Ikasten txiki-txikitik hasi nintzen, nire atxak jotzen du, nire atautxik ere jotzen zuen, naiztan dik ez nuen izautu. Orduan txikitik beti ikusi nuen itxin eta apuntu nintzen, solfeo eta akordioneko ikasketak inditun. Bakarra orduan jotzen duen, hauniz gustatzen ziten jotzea, itxin bakarra jotzen duen, da herrigin igual bestetan kalejira bat badakizu. Eta gero nola hasi nintzen, pixkanaka jendik bazakin jotzen dula eta erratzen zen, zertaz ez iztortzen inautitara honat, zertaz ez iztortzen bazkal ondun jotzera, hola hasi nintzen, pixkanaka, oita, ez dakit, 20 urtekin dola, pixkanaka, eta gero jendik ikusten zaitu eta eskatzen dizu, eta zertaz ez du egiten hau, eta
Hola, gero eta gehiago, eta azkenin, holtxe hasi nintzen. Ez dut esplikaziorik ez nun bilatu inoiz ere ez, hola ateri da. Hola ere ibiltzeko lotxak kendu barra dire, ez dakit hor hasiera horietan noraile lotxatia zinen edo beti aurrera pauso horretan ibili zaren? Bueno, nik uste orduan lotxatego nintzela. Hala ere, kordiona jotzien ni aixa egiten duen gauz bat zen. Bai, pauso handia izan zen gero, jo eta kantatzen hastia. Hori bai dela nire ustez pauso handigua, ez? Haunizten igual, hastentzara kordiona jotzen bazkal ondo batin, lagun artin, ez? Hori itxia ez ziten bat ere kostatzen, bino, hasi nintzen din, nire ekipukin joan, altabozakin, mikrofonua. Zure buru presentatu, gabon, zer moduz, hori da gehiena kostatzen dena nik uste mundu hontan. Hortara hastia eta lantzatzea eta pixkot zure burua idekitzea. Atzera begitzen eta ez dakit, 20 urteko behinat hori burutan izan eta ez dakit ze emozio edo sortzen zaizun barrenin pentsatzen mutiko horretaz, edo? Nik uste ez nula ideik ere nola ibiliko nintzen guain. Ez nun pentsatu reinen nik uste, hola ibiliko nintzela. Orduan pilotan eta aritzen nintzen, akordeona jotzen nuen, lagun artean eta ikusten dut bainat bat arron difentia, bai, aiz difentia, bai, eta orduan bai nintzen nik uste lotxatigua, eta igual itxigua bezala, ez, eta akordeona jotzen aritzik, nik uste, eta jendea unitzi zautzik, eta tratu hori tratatzen ikasti horrek egiten dula pixko eta zabaldu, persona. Etzera honetaz bizitzen? Ez. Mino, uste duzu ere zure eguneroko horretan ere honek lagundu dizula irekitzen? Bai, dudik gabe. Adibidez, nik baina baitzen dut personekin erlazionatzen, guain niretzako arraxgu dela lehen bino. Ezke kordionekin zabiltzen din haratu nat eskin guzitan urte osua, beti zaude jendikin tratun, eta gainera lortu behar duzu giro bat jartzia, orduan tratu bakarrik ez zirikan ari bertzu jendiri, kontroltuz betire, ez, pasatu gabe, eta honitz ikasten da, bai. Plaza batin, holtza baten gainen, herri txiki batin, edo jotzen zauden horretan, haunitzetan herritako plazak, haunitzetan hutsak egotzen dire. Ez dakit hor ere giroa sortze horrek kostatzen zaizula errango zenuke, edo normalin egotzen da jendia eta erreix egiten zaizu? Normalin holko lekutan gero eta gutxigo jotzen dut. Normalin ere giru izaten da otordu baten ondotik hasi, jendia dagoen lekuan bertan. Orduan, otordu baten ondotik normalin girua nahiko aixa sortzen da. Berotua gotzen da, ez? Bai, normalin bai. Gero jendetik hurbil egotea importantea da. Plaza bat, joaten naiz baita ere plazatan jotzera udan gehien bat. Orduan, haunitz iten du baita ere plaza nolako den. Plaza erraldoi bat baldin bada, eta ostatu bertze puntan baldin bada gainera, zailo gu da. Orduan, nik egilerran, holako lekutara ez naiz hauniz joaten. Gehiago gustatzen zait, otordu inguruko hori, eta hori bai, gero luzatzen da haunitza, ordu hauniz bino, otordutik hasita arraxgu da. Eta horrekin bakarrik nahiko jotzeko aukera badut. Ez dakit, zuk aukeratutako instrumentua den, atxak ere jotzen du, eta atxik ere erranduzu jotzen zula, ez dakit behartu horretan sentitu zinen, nahi zenulako aukeratu zenun, ez dakit atzera begitzen edo ikusten zenun zure burua txikitan, ez dakit gustora joaten zinen ikastera ere, bainat hori, klasetara joaten zen hori, ez dakit ikusten zenun gaur egun horrela plazaz plaza edo bazkari jotzen. Nik ez dut inoiz imaginatu hola ibiliko nintzela, inoiz, nik gustora joaten nintzen. Eta instrumentua bereizteko garaia aletu zenin, horretzen naiz, ez nun planteature bertze bat ikastia, ez dakit zeba, ez dakit pixkot koakzionatuan dengon familia aldetik, ez dut uste, nik ez dut inoiz sentitu presiorik atxan aldetik eta familien aldetik. Nik hori nahi nuen ikasi, hori ikusten nulako nire atxa jotzen, eta hori nahi nuen ikasi, eta beti gustora joan izan ez jotzera. Ez dit inork, ez nahi inoiz inork behartu hori itxera. Ez dakit, gaur egun jende gaztia, ez dakit, zu hasi zinen 20 urtekin, ez dakit, gaur egun ere ikusten duzu badagola jendea hau segitzen, herri bazkaritara joaten, edo zein herritako
bazkal osteko besta horretara edo giro hori jartzera, ez dakit, ikusten duzun badagon horren segida bat, azkenin, nik uste hemen gure ingurun ohitura badela horrelako gauza antolatzera, ez dakit ikusten duzun ohitura edo ikusten duzu gero eta gutxigo jende dagola hori egiten, eta igual akaso ere horrek ere zuri eraunten dizu leku gehigotara joaten. Nik ez dut ikusten segida hundirik egia erran. Kontun hartu bat da baita ere ze formato, ez? Kordionista hain zuzen, kordionista bat, normalin bakarrik ibiltzen da, eta hori ez dut ikusten segidarik. Bada jendea honitz kordiona ikasten duna, baina gero jendikin jotzen hasteko eta paus hori emateko orduan ez dira ausartzen nik uste. Gero baita ere trikitixa eta pandereta hori zabaldu da desente, baina egia da baita ere kantatzeko orduan eta limitatu xigua dela, baina horre egileran ez dut ikusten jendea honitz. Eta horren proba garbia da nik uste hola ebiltzen den gazten da nera nahia dela, ni bino 2 urte gutxi gotxo, eta ez dut bertzein hori zautzen. Eta gu ezin aletu zaritzen gara, horrek erran nahi du ez dela jenderikan hola segitzen duna. Zuk animatu nuna naia? Bai, nik animatu nuen, bai. Berari gehiago kostazitzaion. Berak txikitikan jotzen zuen baitare, eta gustora jotzen zuen, eta ongi jotzen zuen. Bakarra, igual, ez zuen nahi mertzea afizio. Eta ni hola hasi nintzen din, nik erraten joan, venga, hasi di, hau, kristona duk, jendikin egon, ongi pasatu, musika jo, besta pixkotin, erregi bezala tratatzen gaituzte herritan, hori hola da. Eta nik animatu nuen, bai. Herriz herri honetan solasten ari gara, mino ez zara bakarrik herriz herri ibili, Txamuko taldeakin ibili zinen, Lesako bandakin ere ibili izan zara, horrela animatu zinen proiektu bastante handi batin sartzen, eta, Puro Relajokin ere ibili zara, gainera, Txumak ebakuntza bat izan zuen, eta zu sartu zinen bere ordez. Ez dakit, aurrera pauso handigoa dela errango nuke hori, ez dakit nola hartu zenituen proposamen guzti horiek? Proposamenak, kontatuko ez sekretu bat hori guztia lehen, pixkoet ni bulkatu ninduna herriz herri astera, pixkoet ekipoet erosi eta hori izan zen, Ramon Martikorenakin pasatu nituen 2 urte, saio batzuk nituen, urroztikan deitu ziaten, eta Ramon joan barratzen kantatzera, eta kordionista faltazun. Da orduan nire altzurik, arantztarra dena, bino gizona urrozkoa duna, berak nire izena mantzun, eta orduan hasi nintzen pixko bat hola jotzen. Bazkari ondun eta mikrofonukin eta estilu hortan, ez? Orduan niretzako, zuk aipatu juzun horiek denak izan dire importantik, nire ustez bulkada mantziena ora izan zen. Urrozko saiora Erramunekin, gero initun bertze batzuk berekin, Erramun normalin Jose Angelekin aritzen zen, bino garai hartan ezin zuen Jose Angelek. Eta ura izan zen niretzako pausorikan importantena, eta oroitzapena ikaragarria dut. Eta gero, etorri zen Txamuko zen aukera hori, Mikel Iriartek deitu zigun, bazule idea bat, eta hori izan zen segureski gehien ikasi dudan etapa, ez? Ordurarte beti bakarrik gaitu nintzen, ja, ari nintzen ikasten da honitz, bakarrikan honitz ikasten da, bino ja, jende gehiagoekin ari berduzunin ikasten duzu, taldin jotzen. Eta honitz ikasi duen horregi erran etapa hori izan du da segureski gehien ikasi dudana. Gero Lesakako bandakin nintut, kolaborazio batzuk, eta hori lanaino egon niretzako disfrutia izan zen, ze nik jo bakarra inun, ez nun deus ere antoltu eta entxaitu eta deus ere egin. Hori izan ziren saio batzuk gozatu nitunak, eta gero Puro Relajoko bai. Hori ja bertze dimensio batean izan zen, Txuma gaizkizagon eta deitu ziaten, eta nik baietz erran duen, hasieran 4 kontzerturako zen, bino azkenin 28 nituen, eta egon ginen leku batzutan jotzen, nik inoiz imaginatuko ez nuna, Baluarten, Kursalen, mileka jenden aintzinin jotzen, eta hori ja izan zen, seguraski esperientziarikan zirraragarri da niretzako. Proiektu handigo bat izan zen hori, ez dakit, momentu horretan nola uztartzen duzun zure bizi pertsonala lana, bertzel lan mota horrekin? Jende guztiak hori galdetzen dit, ez? Lehen gurtin adibidez, Puro Relajon historia horrekin da,
urte osoan 82 saio egin ditun. Eta saioak ez dira izaten itxetik ateri eta handik 2 ordura bueltan, ez, normalin igual 12 ordu pasatzen dire etxetik kanpora. Orduan oporrak hortxe funditzen txut, eta lo gutxi goin, asteburuk hori, lo gutxi goinez, eta horrela, gorputzak baliza hartzen du. Bueno, erran buruak eskertzen du, ongi pesatzen dugu, eta gehien bat hori, deskanso hori kenduz, lagunakin egoteko ez dut denborarik, osea, arantzako lagunakin ez dut denborarik egoteko, familiekin justukoa, eta hori, pues, eskertu behar da, pues, familiari, nire Andreiri, hori dena, pues, posible izatea. Azken hauek ere apoio handi bat direla zuretzat errango zenuke? Hola segitzeko ez, azkenean ez da erreixa. Bai, izautzen du jendia musika mundun dabilena, musika jotzara joatin, ez dena igual itxetikan atetzen ongi, diskutitu du, ez? Itxeko gestiote onartzen, ez? Niri egierran, pues, hori zen, eskertu beharra dut, inoiz ez ditelako pegarik jarri, maitek, hola ibiltzeko, hola izautu nindun baita ere, eta badakin niretzako pasioa dela, eta bueno, hola arraixago da. Leku bat jotzeko aukeratzeko erraten badizut? Bueno, beti izaten dut hola, bai, herri batzuk markatuk, ez? Ez dakit, niretzako berexina dudik gabe arantzeko inautek dire. Ikaragarri da, baserritan izaten den giroa, gaztik, nola kantatu eta dantzatzen duten, gozada bat, guretzat. Herri, gero, niretzako bi herri hola aipatzekotan, aipatuko dituen giro aldetik, sortzen den giro aldetik, goizuta eta arizkun aipatuko dituzke. Herri horietan, ez dakit, baduten zerbait odolin sartua, bestarako, baina polita da jotzea. Herri txikiak dire, justo errantzuzun guzti hauek, herri txikiak dire, uste duzu, herri txiki horietan girua aitzez herrikoia dela, eta igual, akaso ere, ez dagoela arazori adin desberdintako jendia elkartzeko, besta hori denak elkarrekin egiteko igual, horrek ere izaten aldu hor zer ikusiren bat, uste duzu? Bai, nik uste baietz, herri txikitan denakin ibiltzen gara, eta orduan sortzen den girua, umore hori eta katxonde hori, ez dakit, 80 urteko persona bat, 20 urteko batekin juergan ikustia, pues, situazio nahiko kuriosuk sortzen dire eta polita da, eta herri txiki ezatik nik uste laguntzen dula bai. Zure errepertorio badekit anitza duzula, minok kanta bat aukeratzeko eskatzen baldin badizut, jakingo zenuke bat aukeratzen? Haze galdera, ez dakit. Boladak zaten txot, guantxe igual burutan kanta bat, eta arekin hilaute bat, eta gero nazkatu eta ez dut aditun nahi. Ez dut kanta favoritorik, baina bai aipatuko nizuke nire bizia markatu dian musika mota seguraski eta bizitu dituen esperientziengatik zanen da Eskoziako musika. Hango kordionista bat izautu nun, eta bere bidez hori izautu nun, eta ikaragarri gustatzen zait. Han badute kordionera jotzeko tradizioa handia, eta kanta bat ezin dut aukeratu, baina musika mota bat edo, kordionekin jotzeko ura aukeratuko nuke.
Demor guztia, ari dizut galdezka gure zonaldin, mino ez dakit ere hemendik kanpo ibilizaren akordeonakin joka eta... Hemendik kanpo, nire saioak beti hemen dire, puro relajokin egia da Castellón, Santander, Tarragona ibili ginela jotzen. Eta Frantzian ere ikentxut saio batzuk, hemen landatan taula, mino urrutina, Inglaterran izan da, goen dela urte batzuk, joan nintzen, hori, hemen hau guzia hasi bino lehen, herritan jotzen hasi bino lehen, nik beti erraten duen nire bururi, nahi nula, nozpatxere, urruti joan, eta karriketan jotzen ari. Eta 2012an egin duen, akordeonarekin joan nintzen, Inglaterrara, eta inglesa ikastera, berez, hori nahi nuen egin baita ere, eta nahitu nintzen kanpoan jotzen, eta hori da urrutina jo duten lekua. Horrek ere akasioa lagundu zizun ere aurrera pauso bat egite horretan. Ez azkenean kanpun jartzia jotzen ez da erresa. Bai, hori izan zen bertze pauso bat baita ere. Gainera izan zen nik induna, inok proposatu gabe eta nire barrentik atezen da. Horretzen ez, lehenbizko aldiz joan nulikan bihotza nola nun, kriston pulsaziotan. Bai, urdurin dengon, ez nakin, igual polizia torko zen, ez dakit. Badakizu alko lekutan edozein gauza pasatzen da. Eta hori bai izan, horrek bulkatu nindu baita ere, guan egiten dutena itxera baita ere, bai. Lehenago galdetu dizut, kanta bat aukeratzeko, zaila den galdera bat da, ez bakarrik zuretzat, talde guzi, solasten nahi nahitzen talde guzikin. Mino, galdetu nahi zuen, badagon, urte, haunitz erauten txuzu akordeonakin, imaginen zut ere piezak buruz pila badakizkizula, ez badina dire denak. Mino, egon da piezaren bat edo momenturen batin pila bat kostatu zaizun pieza bat, ikastia. Bai, ikasei gabe utzi jutenak. Estudiok utzi nitule akordeonakuk, 18 urtekin bukatu nun, eta ez nuen segitu klasik hartzen. Mino, noraitzen naiz, gero 25-26kin, Salvadorreri, nire irakasliri eskatu niola bialtzeko pieza batzuk. Eta bat bializean ez dut inoiz ikasi. Teknikoki haiz zaila da, eta nik uste dut fenomeno bakarra jotzeko aukera dutena. Orduan, hori dut hola kantarik zailna saiatu nezena, eta ez dutena lortu jotzen. Ez duzu lortu? Teknikoki zaila delakoz, edo saiatu zara eta hor txotzi duzu. Ezakit, niretzako akordeonak duna da ikusti horrek ere honitzetan atentzioa deitzen ditelako, ez? Pila bat mugitu barratxu zelakoz bihatzak. Ez nik burutan xoxua dut, ez? Nik hor Pepito Jantzin ikuskizun horretan hor egon nintzelakoz, eta ikusten nun aldiro, eraten nun, ostras, tio. Nola mugitzen aldire bihatzak horren abudo, eta hori dena burun izan, eta ez faiatu. Hori oinez ibiltzea bezala atetzen da, behin ikasten duzunin, ez dakit, ez duzu pentsatu behar, guain behatza guain, hola atetzen da, ez dakit esplikatzen. Egia da akordeonak hori zailtasuna duna dela da, 10 behatzak ibiltzen txuzula, jotzeko, gainera aspua imertzu idekitetxi, eta badu bere zailtasuna, behin ikasten duzunin, niri benpen natural atetzen zait, ez dut pentsatzen ari bar. Bai, ez dakit esplikazio bat ematen. Ariz ikasten den gauza bat da. Bai, egia da, haunitz ari behar dela ikasteko baita ere. Hori galdetu nahi zuen orain, ez dakit gaur egun ensaiatzen duzun ere? Horri biltzuntzaren itxin jo eta jo, edo ja badakizunakin, haunitzetan ez bada proiektu berri bat etortzen eta igual gehiago sartu barrazaren zerbaitetan, ez dakit gaur egun ibiltzen zaren zerbait berria ikasten, edo saiatzen ez dakit gaur egungo kantaren bat akordeonarekin natetzen, ez dakit ibiltzen zaren do hortxe utzi duzun, ez badakizkizun kantekin nahiko. Ez, egierren itxin ez dut ukitzen akordeona, hainbertze jota kanpun, deskonektatu ere imar duzu, eta ez dut sentitzen hori behar hori. Kanta berriek ikasi bai, ikentut, baina gehiago izaten da igual kotxin jarri, eta laneko bidin burun visualizatzea nola den, ez?
eta ja hartzen duzunerako ja badakizu. Hori bai egiten dut haunitz, kotxina ditu. Adibidez, lehen gurtin puro relajo garrantzian din, kantak eta strukturak ikasteko, itxinen txaitzen ez nintzen inoiz aritu. Bai, kotxina ditzen, aditu, eta hola memorizatzen dut nik kantak. Bai. Itxinari eske sentitzen dut beharra ez aritzekoa. Ostras, horretako ere habilidade izan barra da, ez? Kotxin egon, aditu eta jakitia ze ari den, ez? Jotzen persona hori, ez? Bai, musika mundun belarria deitzen zaio horari, belarri izatea, ez? Bai, azkenin ez dakit, nire gauz, zait zaila iduitzen, ez? Niretzako arraxegu da kanta bat hola ikastea, ez partitura begituz eta behinta berez jotzea bino. Belarritikan sartzen zait gauza musika doinuk aixago, bai. Ez dakit, zure ibilbide honetan momentoren batin izan duzun gauz hori bueno, polita izan da, baina igual akaso erretiratzeko momentua ere iritsi da, edo momentoren batin, bueno, erronkaren bat izan duzun eta erran duzu, bueno, onaino. Edo beti izan duzu zure ondu norbaitek animatu dizula segitzera, ez dakit momentu hori nozbait aietu den eta antzinera segitu duzun. Ez zait inoiz aietu. Beti normalin saio bat akautzin, itxera bueltan beti galdera iguala egin nire bururi. Urren urtin deituzkero torko jaiz. Eta beti baitz izaten da. Bai planteatzen duzu igual, saio mota diferentik egiten dut, ez? Batzutan da inautik igual, baserri ibiltzi hori, egun osua txutikan, gaztikin eta hori. Horik dire saio mota bat, bertze saio mota bat da, kantu bazkarik, adibidez. Bertze saio mota bat da, herriko bestatan plazan gauez jotzia. Bertze saio mota bat da, bazkalondun jotzia. Bai planteatzen duzu igual, saio mota batzuk gutxigo egitea edo ez egitea, suposatzen duen esfortzungatik. Fisikoki, denboraldetik, hori bai planteatu izan dut. Eta saio mota batzuk, lehen errandu izuten da, plaza batin, segun ze plaza den, gaueko 12 goizko 3 arte jotzia, ez dakizunin ze giro izan den, edo badakizunin ez dela inor izan den, ez naiz joaten zuzenin. Elkarrezketa hau hitzartzeko momentu horretan nik idatzen izun, eta arantzenean espetu, orain txertan inautik heldu direla, eta aitz lanpetu nagola. Ez dakit, garai hori den zuretzako potentina, udaitz potentia heldu den, edo izan txuzun. Ez dakit badagon momentoren bat potente izaten dela zuretzat? Potentinak dire inautik eta uda, abuztua. Eta San Fermin ingurure bai, bakarra diferentia da. Inautik ordua haunitz konsumitzen dut inautitan, eta fisikoki da paliza bat. Itxezitxe ibiltzi hori, badire herri batzuk igual hasten garela goizko 10:00, itxezitxe, arratsko 10:00 auto, afaldu, eta gero arratsin jotzen dut igual goizko 3 arte. Gero bihaundin berriz. Hori da paliza ikaragarria. Orduan, paliza aldetik inautik dire niretzako gogorrenak. Naiz eta saio kopurua udan haundigoa den. Ze asmo berri ditu beinatek gaur egun? Uda potente heldu da? Bai, uda deitzen ari zezkit, eta bai, batut saio haunditz. Eta bai, ez dut deitzen epe luzera egileran. Nire intentzioa da aurten gozatzea, musika jotzen, eta ez dut pentsatzen ere hurrengo urtetan. Normalin, udaz harin izun galdezka, normalin, ezakit, herri berdinak izaten dire normalin, edo egoten da nozbait aldaketaren bat, edo? Normalin, herri berdinetara joaten daiz urtero. Bai, normalin bai. Urtero izaten da herri berriren bat, binon gutxi izaten dire. Eta beti izaten da nire, gure zonda honetan. Ultzama atletikan eta eskoa atletikan eta deitzen diate, baina ez dut posible izaten, edo denbora atletik ezin dut, edo herri batzuk egiten dut, eskoan egiten dut, ultzaman ere batzuk bai, baina tarteka, aiz tarteka. Normalen herri igualak, bai.
Galdera ere, uste dut, zaila egingo zaitzula erantzutia. Ez dakit izan duzun edo baduzun kontzerturen bat berexi izan den zuretzat, eta horrek, ez dakit, horretuntzaren aldiro, hor sortzen zaizun zerbait? Bai, batxut hola grabatu gaunitz, erramunekin, lehenbizko ura, txamukoskin asieraiek, lesakako bandakin ingununa, atxasemik ingunun lesakan lehen urtin. Bino bat, horretzen izan eta olio larrua jartzen zaitena da, puro relajokin kursalen ingunun kontzertua. Horretzen daiz errantziatela, bainat, hoi basa kantartu tu solo. Hasi nintzen kantatzen eta kursal guzia hori kantatzen hasi zenin, olio larrua eta guainera jartzen zait. Ezakit momentoren batin, hor, oio larru hori erran duzu, ezakit nozbatxe plantatu duzaren afizio hori ofizio bihurtzen? Planteatu serio ez, baina nik uste posibleko nula, eta lehen urtin puro relajokok kriston lata mantzeten horrekin, bainat, posible du, hasi, geixo eskatu eta inen duk seguro. Bakarra beldurra ematen dit alde batetik nire lana, nire gustatzen zit, aiz gustora aritzen ez nire betiko lanin. Eta gero bertxaldetik beldurra ematen dit, gaur egun afizioa dena eta gustu zitzen dutena obligazio bihurtzia. Badakit bizile, relajatogua izan nintzela niretzat, astetartez lasai egonen nintzen. Bino, gero obligazioz joatia, beldurra ematen dit, eta gero jubilatu arte horrekin segitzia, ez dakit. Ez dut planteatzen serioki, ez. Bukatzen joan naiz, baina lehenagotik, eskatzen edo erraten ari naiz, ez dakit mezuren bat bialiko zenioken, ez dakit, 20 urteko, 18 urteko neska edo mutiko bateri, akordeona jotzen duna kasu honetan, zu bezala, igual animatzeko ez, igual jende berria beharra dela herriz herri ere ibiltzeko, ez zure lanak entzeko, baina, igual ere, momentoren batin igual zure nazkantzarelakoz, ez duzula nahiko honekin segitu, ez dakit mezuren bat edo animatzeko moduren bat? Bai, nik erranen dion, ikusten dut badela jendia talentukin, eta erranen dion hola ibiltzea aiz polita dela, erregi bezala, edo erregina bezala tratatuko zatxuzte, herritan haundiz gozatuko zo, lortzen bazu lasai jotzea eta publikukin interaktuatzea, eta nik niretzako aiz hori ofizio polita da. Nik eranen dion saiatzeko, eta bakarren batek nahi badu nirekin herrin batin hola hasi, inautitan eta lasai herrin joan gara bilek elkarkin. Zuretzako ere konpainia ederra izanen da? Aurten, joan izan naiz korionista batekin bi herritara elkarrekin. Beti erraten jo, hasi di, eta aurten animatu da, eta berak uste dut ongi pasatu zula. Eta hasi berri edo gazte bateri, hori erraten dion, hausartzeko, ongi pasatuko dulako. Baina nire aldetik Nikola utziko nuke, nik ez dut behintzat galdera gaigorik, ez dakit zurik zerbaitek gelditu zaizun hor errateko, ez dakit mezuren bat biali nahi duzu bertzen mezuren bat, zerbait? Ez, horixe, eskerrak eman, deitzen diaten herritatik eta hola tratatzeatik, eta gaztiri horixe, animatzeko. Nire partetik eskerrik asko onartzagatik. Mino bai, azken gauza bat, Arrantzan gaude, ikusten ari den hau, paraje politak ikusten ari da, ze baleku hau? Ez dakit, handiz joaten naiz mendira, bizkot burua eta relajatzera, eta mendi pasatzen naiz beti. Eta niretzako leku hau aitz hori polita da, eta horregatik errandizut, proposatu dizut hemen. Aitz apain jarria dago, borda berrikuk kriston lana egin dute, eta iruditzen zit lekua zoragarria dela. Eskerrik asko bainat. Zuri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.